Bueno, bideo hau egiten dut, vale, dirudienez ikastetxe honetan erabaki dugulako, osea, hautazkoen azoka bat egitea. Baina, bueno, nik nire bete beharra hau denez, pues, lusatuko diet nire ikaslei zein den, vale, ikasgai hauetan, edo tailer hauetan, egingo ditugun ekintzak, edukiak, vale, eta metodologia. Orduan, aurkezpen honek, vale, hiru diapositiba izango ditu, eta diapositiba bakoitzean aurkeztu egingo dugu, vale, ikasgaiaren atal txiki bat. Vale, lehenbiziko diapositiba honetan, bueno, aurkeztu nahiko nuke, vale, zeintzuk diren landuko diren gaiak, vale, ikasgai honetan. Eta lau bloketan sailkatuta daude. Lehenbiziko gaia bizikidetza litzateke, eta gure ikastetxean egia esan, zerbait egin barko genuke honen inguruan, ez dut ikusten hausnarketa oso potentea honen inguruan, vale? Baina, bueno, hori bakoitza molda dila. Gero, zer nolako, zailtasunak, arazoak, vale? Edo zelan kudeatu behar dugun nera bezaroan, gure identitatea eta egoa eraikitzeko orduan. Hirugarren blokea izango litzateke zeintzu diren 20. mendean dauden erronka filosofikoak, eta bueno, hemen ekologiari buruz bereziki hitz egingo dugu. Eta azken atala, vale, izango litzateke pentsamendu filosofikoaren, vale, oinarriak, edo neurri batean azaltzea zein den filosofiaren jatorria. Guztia hau gauzatzeko, vale, erabiliko dugun metodologian, vale, lau elementu beharrezkoak dira. Bueno, eta nik pentsatuko nuke, vale, naiz eta DBH-ko agiria atera, batxillergoko agiria atera, sarri, vale, lau gauza hauek ez dakizkigula egiten. Lehenbizikoa da irakurri. Irakurtzea era kritiko batean ez da oso arrunta. Are gehiago ozen jartzen ditugunean ikasleak irakurtzen zailtasunak dituzte, eta da ez dugulako egiten. Bueno, bigarren helburua litzateke metodologia honetan, vale, idaztea. Vale. Irakurri eta idatzi gabe ezin delako hausnartu. Vale. Hausnarketa izango litzateke beste punto berezi bat, ez? Bueno, badakit irakurtzen, ulertzen dut zer irakurtzen dudan, gai naiz, vale, neurri batean nahi dudana esateko adierazteko idatziz, eta orain behar dudana da hausnartu. Eta hau guztia, vale, gauzatzeko gai baldin bagara, vale, ja izango genuke argudiatzeko, vale, ja testu inguru oso egokia. Eta horregatik nola agertzen da elkarrizketa dialogikoa. Elkarrizketa dialogikoan azkenean talde dinamikak oso garrantzitsuak dira. Bueno, ze kompetentzia edo landu nahi ditu? Bueno, lehenik eta behin, abstrakziorako ahalmena indartu nahi du. Argudiatzeko ahalmena ere indartu nahi du, claro, baina argudiatzeko, aipatu dugun moduan, irakurtzea eta idaztea ezinbestekoa da. Zertarako guztia, neurri batean, ikasleak dituen gatazka pertsonal, vale, sozial eta politikoei aurre egiteko tresnak, emateko. Hau da, ez dakiz zer gertatzen zen didan, nerabea naiz, nire identitatea sortu behar dut, erabaki behar dut nolako nortasuna izan nahi dudan, eta guzti hori gauzatzeko, uste dugu ikasgai honetan tresnak eman ditugula, lusatu baldizkigula ikaslei. Eta neurri batean, identitate hori eraikitzerako orduan, auzi politiko batzuk, barneratu egin behar ditugu, vale? Eta sozial jakina. Eta azken puntua, vale, izango litzateke praktikoagoa, vale, esain teorikoa. Eta neurri batean gazteleraz inteligentzia emozional dago hori, aipatzen duguna. Guzti hori, vale, baita ere kudeatzeko edo tresnak ematen lusatzen saiatuko ginateke. Eta hau da, ikasgaiaren neurri batean nondik norakoa, dudak edo arazo, dudak edo kezka gehiago baldin bada, edo zerbait argitu behar baldin bada, feedbacka eskertuko genuke, eta, behar baldin bada erazkin bat, sortu egingo dugu. Eskerrik asko.